duela pare bat urte edo egin zigun Kristinaneak proposamena fruitarbola jartzeko, eta guretzat zoragarri zeren behar dugu material didaktikoa, behar dugu jendeai ezagutaraztea landaren mundua, zeren badago gaur egun landarekiko itxutasun bat. Klasean erabiliz gain, erabiltzen dugu komunitatean, unibertsitateko komunitatean, bai irakasle, ikertzaile, ikasleekin, administrazioko jendeakin ikastaroak egiten dira, kimak eta ikastaroa, eta orduan izaten da oso polita zeren kargu desberdinetako jendea biltzen gara, ez dago hierarkiarik eta guztiok ikasten dugu, ikastaroak egiten ditugunean, aprobetxatzen dugu kimatzeko, konposta gehitzeko. Neguaren bukaeran tokatzen da, arbolak mugitzen hasi baino leheno tokatzen da ongarritzea. Eta orduan atea gendun konpostetatik, eraman arboletara eta hor bota genien arbolei bere janaria, konposta. Nola uztartzen den bi proiektu horiek, Sagarrondoena eta hemen konpostarena, eta nola hor izten da zirkulu hori. Eta, klaro, nik suposatzen detena da, gainera laguntzen ari garala, bertoko Euskal Herriko sagarrondo barietatean germoplasma edo variabilitatea genetiko hori mantentzen mintegi gisa. Antiguoko jendea ere pasatzen da hemendik, batzu laguntzen gaituzte, nik uste hemen badagoela lekua sagarrondo edo beste batzu landatzeko, badugu orain sagasti polit eder bat.